Irune Mateo naiz, 18 urte ditut eta txikitatik hemen Magalen ikasi ez, Salestarretan. Egin dut batxilergokoa eta orain duela gutxi irabaziet batxilergoko sari extraordinarioa. Batxilergoan 10eko nota atea dut. Da azterketa bat da, batxilergoan 8,75 baino gehiagoko nota eskuratu duten ikasleen artean, bertan emaitza hobenak lortze dutenentzat 1.300 euroko saria dago. Da Euskal mailan espediente honena saritzeko. Aurten matrikulatu dira azterketan 650 inguru pertsona. 16 sari zeuden, baina bakarrik 14 sari eman dituzte. Beti aitortuet ikasteko eta erreztasuna dituela, baina geho beste aldetik gauza guzti koordinatzeko eta antolamendu oso ona behar da. Urtean zehar azkenean ni atletismo ite eta umeak entrenatzen dituen astean bitan, partikularrak ematen dituen, eta orduan bai eskatzen zitzaiala urtean zehar oso antolamendua ona izatea. Azkenean ez da azterketa bakar batean egindako lana, baizik eta urte guztien egindako lana. Egingoet gradu bikoitza hemen Donostin mekanika eta elektronika. Eskerrak irakasle guztiei, ore ondialako eta azkenean behaiek erakutsi datelako bidea egiten, eta geho lagun guztiei baita ere ikasketatik aparte beti disfrutatu behar dela eta ore otaktik eta familiai batez ere baita ere aguantatzagatik.